Aurreko bideo batean mezu elektronikoak etiketak erabiliz nola sailkatu ikusi dugu. Bideo honetan prozesu hori nola automatizatu erakutsiko da horretarako iragazkiak erabiliz. Adibide honetan, helbide elektroniko jakin batetik jasotako mezu guztiak iragaztea bilatuko dut. Horretarako, helbidea hau baldin bada, para uso en demos eta bar, baldintza hori betetzen duen mezu bat aukeratu eta 3 puntutxo hauetara etorrita gehiago, iragazi honelako mezuak aukeratuko dut. Gmailek berez, igorlearen araberako iragazki bat proposatzen dit. Hauxe da nik orain nahi dudana, baina beste irizpide batzuen araberako iragazkiak sor litezke. Hartzailearen araberakoak, gaiaren araberakoak, dauzkan hitzen araberakoak eta abar. Igorlearen arabera nahi dudanez, sortu iragazki bat klikatuko dut. Hurrengo leiho honetan iragazkia konfiguratzeko zenbait aukera eskaintzen zaizkit. Nik aukeratuko dudan lehenbizikoa hau da, etiketa bat aplikatuko zaio iragazki honi. Hemen klikatu eta aurrez sortutako etiketa bat aukera nezake edo etiketa berri bat sortu. Hau da nik eginen dudana. Eta jarraian izen bat eman. Kasu honetan, iragazteko izena emanen diot. Sortu. Eta aplikatu etiketa berez hautatua gelditu da. Beste zenbait aukera ere badaude, baina ni azkeneko honetara etorriko naiz zuzenean. Aplikatu iragazkia bat datozen 15 elkarrizketei ere. Honek esan nahi du, nire sarrera ontzian 15 mezu baditu dala baldintza hau betetzen dutenak. Hau da, iragaziak izateko baldintza betetzen dutenak. Hau da, helbide elektroniko horretatik iritsi zaizkidanak. Sortu iragazki bat klikatuko dut. Ikusten dut hemen etiketa berri bat sortu zaidala, iragazteko izena duena. Bertan klik egiten baldin badut, soilik igorle horretatik iritsitako mezuak aurkituko ditut. Etiketen kasuan azaldu bezala, hemen ere 3 puntutxoetan klik egin eta etiketa honi kolore bat ematen ahal diot, kasu honetan gorria. Eta sarrera ontzira etorrita ikusten dut baldintza betetzen duten mezu guztiei etiketa gorria iragazteko testua duena gehitu zaiela. Demagun etiketa horrenpean beste igorle batetik jasotako mezuak ere sailkatu nahi ditugula. Mezu horietako bat aukeratuko nuke, iragazi honelako mezuak hautatu, eta hemen ikusten dut helbide berri bat agertu zaidala igorlea atalean. Sortu iragazki bat eta aplikatu etiketara etorrita lehen sortu dudan etiketa aukeratuko dut. Hau da, iragazteko izena eman diodana. Aplikatu iragazkia bat datozen 5 elkarrizketei ere aukeratuko dut. Eta sortu iragazkia. Sarrera ontzira etorrita ikusten dut iragazteko etiketa gorria leku gehiagotan ere agertu zaidala. Eta ezkerraldeko iragazteko etiketan klikatzen baldin badut, ikusiko dut CAP 0019 helbidetik jasotako mezuak ere aurrekoekin batera sailkatu egin zaizkidala.
Bi helbide elektroniko horietako edozeinetik mezu berri bat jasoko bagenu, ikusiko dugu iragazteko etiketa automatikoki ezarri zaiola, guk eskuz egin behar izan gabe. Eta iragazteko etiketa honenpean ere aurkituko genukeela. Hortan datza, hain zuzen ere, lehen aipatutako automatizazioa. Bi adibide praktiko izan litezke batetik zuzendaritza izeneko iragazkia. Bertara joanen lirateke zuzendaritzako edozein kidek bidalitako mezu elektroniko guztiak. Beste bat, tutoretza izeneko iragazkia litzateke. Bertara joanen lirateke gure tutoretza taldeko edozein gurasok bidalitako edozein mezu elektroniko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.